elkartu gara Maria Angelesi elkartasuna adierazteko. Gipuzkoako kaleratzeak stop plataformak lehengo astean egindako agerraldiaren bidez jakin genuen Maria Angeles Otegi, 80 urteko herrikideak, bizi zuen egoera bidegabea. Kaleratzeak stopeko abokatuak esan bezala, etxe bizitza enkantean jartzeko prozesua atzeratzen edo gelditzen saiatzen ari dira. Mailegu emaileari ordaintzeke dagoen diru kopurua zehazteko eskatu diote zorra deusestatzeko aukera eskatuz. Hau da, zorra ordaintzea. Ez dakigu zenbat luzatuko den prozesu judiziala. Eta inpas egoera batean gaude epailearen erabakiaren zain. Herritar asko bezalaxe, gu ere kezkatuta gaude egoera bidegabe honekin eta taldetxo bat biltzen hasia gara elkartasuna antolatzeko. Egon, adi, aurrerantzean egingo ditugun deialdi eta mobilizazioei. Maria Angelesek bere etxean bizitzen jarrai dezan, alduen guztia egingo dugu herri mobilizaziotik. Maria Angeles bere etxean geratuko da. Etxe bizitza eskubidea da. Etxe kaleratzen aurrean beti herri elkartasuna.